Txominipurdi. Behin, omen ziren Txominipurdi eta haren ama. Egun batez, semeak esan zuen, ama, oso pobrea gara eta erregearen jauregira joango naiz laguntza eskatzera. Bidean zijoala, azeri bat atera zitzaion eta hari erregearen oilategia ezagutzeko gogoa sortu zitzaion. Sartzaitez nire ipurdian, esan zion Txominipurdik. Bidean aurrera, 8 bat atera zitzaion eta hari oilategia ezagutzeko gogoa piztu zitzaion. Sartzaitez nire ipurdian, esan zion Txominipurdik. Baina bidea ibai handi batean amaitzen zen eta ezin ura zeharkatu. Sarradi nire ipurdian, esan zion Txominipurdik ibaiari eta aurrera jarraitu ahal izan zuen. Noizbait ere erregearen era heldu zen eta diru apur bat eskatu zion. Nirean ez dago alferrentzako dirurik, erantzun zuen erregeak. Eta Txominipurdi kesuka zebilara ikusirik, oilategira eraman zezatela agindu zuen. Oiloak ardiak adinakoak ziren eta mutikoari moko hemendik eta moko handik hasi zitzaizkion. Orduan Txominipurdik esan zuen, azeri, irten adi nire ipurditik. Eta azeriak oilo guztiak txikitu zituen eta tripa beterik mendira urrundu zen. Biharamunean, erregea izugarria sarretu zen eta Txominipurdi zalditegira eraman zezatela agindu zuen. Zaldiak irrintzika eta jo hemendik eta jo handik hasi zitzaizkion. Orduan Txominipurdik esan zuen, otso, irten adi nire ipurditik. Eta otsoak zaldi guztiak akabatu zituen eta asebeterik mendira urrundu zen. Biharamunean, errege koleratuak Txominipurdi su batean errez ezatela agindu zuen. Baina sugarrak handitzen hasi zirenean, Txominipurdik esan zuen, ibai, irten adi nire ipurditik. Eta ura burrustan irten zenez, sua itzali eta denak ieska urrundu ziren. Erregea beldurragilik geratu zen, eta Txominipurdiri zer nahi zuen galdetu zion. Lehen diru apur bat besterik genuen nahi, baina orain, ipurdia zuen aberastasunez betetzea nahi dut. Eta erregearen urre eta zilar guztiak sartu zituzten, eta herritarren diru guztiak, eta ez zinba mutilaren ipurdia bete. Gero, Txominipurdi amaren etxera itzuli zen, eta handik aurrera oso ongi bizi izan ziren. Eta fini.